New York City, 1949ko abuztuaren 6. East 9th Streeteko, 451 garrena. Arratsaldeko, 6:14. Hasieran bizkor aireratu da bitxezko bainuontziaren gainazaletik, baina berehala, airearen arintasunagatik edo, abiada eten eta eskegita geratu da ez atzera ez aurrera Franken buruaren parean. Leiho txikia irekita dago abuztuko sapa arindu nahian, baina ez dabil haizerik bat ere. Eta kaso horregatik geratu da burbuila hor. Indarren batek, leihotik kanpokoak zein barnekoak, noiz bultzatuko duen esperoan. Billie Holidayren ahots erlatza aditzen da leihotik barneratzen. And once again, these words I'd have to say, I'm a fool to want you. Trompeta ahots errukitsua sartu delarik, Franki sentimentu goibel eta aldi berean atsegin batez, ez talizaio gogoa. Goibela, aste gutxi delako Holiday izendu dela, barrunbeetako alkohol isurietan itota. Eta atsegina, unearen bihozmina, poema batean jasotzeko gai izan zelako egun horretan bertan. 12:20 dira New Yorken ostiral bat, 3 egun Bastilaren egunetik bai 1949 da. Ezoiki handia iruditu zaio, eta burbulari bea geratu da. Bere burua mintz distirantean identifikatu nahian, mundu makur horrekiko jakin minez egongo balitz bezala. Makur edo borobila nondik begiratzen den. Bainugela txikia beirazko elur bola baten barruan balego bezala. Inoren astintzearekin txirbil zuriak noiz flotatzen hasiko. Belaunak tolestu ditu eta keinua patxadatsua izanagatik, nahikoa izan da burbuila apur bat mugidadin zeru koloreko azule jodun hormarantz. Motel egindu, baina gelditu gabe. Burbularen edertasun iragankorraz jabeturik, eskua atera du Frankek uretatik eta tentuz eragindu airean burbula hormarantzko norabidetik apartatu nahian. Mugimenduak eraginduen zirimola ezusteko batek ordea, burbularen abiadura handitzeaz bat, norabidea berretsi du, arazoa konpondu beharrean areagotuz. Kezka irrazional bat ernatu zaio, istant batez, Franki. Miniaturazko mundu borobil horren balizko estanda, ark islatzen duen beste munduaren leherketaren iragarle izango balitz bezala. Begi ernez jarraitu dio burbularen joanari. Ezusteko batek haren mugimendu aldatuko duen esperantzaz, baina hormaren gogortasun mehatxaritik azbete eskasera ailegatu denean, egoera onartzea beste erremediorik ez du izan. Eta azkeneko ekintza desesperatu batean, lepokolpe indartsu batez egin du putz. Aspaldian egiten ez zuen bezala. Mugimendu erratiko batzuk egin ditu burbulak, orain gora, orain bera, dantza dotore eta konpasatu batez hori bai, eta adi begietsi du Frankek, mugimendu arriskutsu batzuen ondotik, leiho txikiaren alderantz jo duela. Eta zorion betez, kanporantz nola irteten den ikusi du osorik, bere mintz distinanta pitzatu gabe, Holidayren ahots erlatxak uinka eramaten duelarik. Burua barneratu du urazpian, bainuontzian sartu denetik estreinekoz. Eta eskertu du, begitartean ere, freskura hori. Urpetik atera denean, xampua hartu eta eskua aurrean isuri du. Nahi baino gehiago atera da zulotik eta xaboi hori guztia baliatu nahi ez duenez, zati bat uretara bota du, alferrik galdu du, esan du bere barnerako, eskuan geratu zaionarekin hilea igurzten hasi den bitartean.
Mugimendu zirkularrak egin ditu jada nahiko bakandua duen hilean, zuhurtziaz, gogorregi eragiteak behar baino bilo gehiago erauziko dituen beldurrez. Hartan ari dela, Joe entzun du etxera sartzen. Frank? Hemen nago, Xep, bainu bat hartzen. Giltzek sarrera ondoko apaleko egurraren kontra sortu duten hotsa aditu du, eta segundu batzuen buruan bainugelako batean entzun da, kas-kas. Bai? Pixka bat ireki da atea, eta atzean ikusi du Joeren burua ilun, sarrerako argia itzalita dagoelako. Gogoratzen naiz, ezta? Arduragabearen keinu bat entseatu du Frankek, ze ordu da ba? Asperena, Jouk egiten duen modu berezgarri horretan ezin diat sinestu. Bekainak goratu ditu Frankek, ezer ulertzen ez duenaren sorgortasunez. Naiz eta bai berarentzat eta bai Jourentzat antzerki ezaguna den antzesten ari direna. 6:30 hasik. Bale. Eta gorputza mugitu gabe geratu da bits artean, buruan laino zuriak itxatxita izango balitu bezala. Antzerkiarekin jarraitu du, begirada eutsi dio Jouri. Ez begiratu niri horrela. Orduan bukatu da antzerkia, Franken karkaila ozena entzun denean. Jouk ere ezin izan dio aurpegiera serio exageratuari eutsi, eta irribarrez bota dio azze piurak dituen. John Battonenera joatekoak dira, eta ondo dakite geratu bezala 7:00 iritsi nahi badute, airean joan beharko dutela. Tarteka gonbidatzen ditu Battonek etxera, beste lagun batzuekin batera. Lagun artean telebista etxean duen bakanetakoa da, eta ostegunak baliatzen dituzte filmak taldean ikusteko. Gaur, Clark Gable eta Gene Tierney agertzen diren filme romantiko bat ikustekoak omen dira. Halaxe eman zion aditzera behinik behin Franki. Frank bainuontzitik irteten ikusi duenean itxi du atea Jouk, eta beste aldetik bota dio. Mugitu adi, martxa honetan galdu egingo diagu bestela. Esku oialarekin lehortzen hasi da Frank, burutik hasita, emmeki, tantak beherantz erorez dakizkion, eta segidan gorputzatal guztiak tentuz lehortu ditu. Gorroto du presaren presaz edo axolagabekeriaz ondo lehortu ez eta oraindik ez dela janzten hasten denekoa. Baita udararen gordinenean ere. Berriz ireki du atea Jouk, begizabal hitz egin dio. Gainera, Vincent Warren hori ere etortzekoa duk gaur. Vincent Warren, dantzari hura, horixe bera. Irribarre lagunkoi batez galdetu dio Frankek. Ik aurreko batean ezagutu duen ez da. Eta baita ohera eraman ere, enian kontatu? Barrezka erantzun dio Jouk, brometan ari dela nabari. Gezurtero alakoa. Azkari bili, bestela ezagutu gabe geratuko aizeta. Harentzako kalte. Atea itxi du berriro Jouk. Frank, esku oiala gerri bueltan ezarririk, apur bat gehiago presatu da. Arrats kitzikagarri bat zain duelako itxaropen bihotz altxagarriaz.
Bueno, arratsaldeon guztioi, eta lotxa pixkat ematen dit honen ondoren hitz egiteak, ezakiz kontatuko dizuedan. Baina, bueno, eskerrak eman nahi dizkiet lehenik eta behin Koldo Mitxelenako ardo honei, Jose Luis Padroni, gonbitagatik, eta nerekidei, gero aurkeztuko dizkizuet, nerekin egoteagatik. Bueno, gaurko saioan ikusi duzue, alde batetik entzungo dituzue Coca-Cola bat zurekin liburuaren, azkeneko liburuan, duela urte argitaratu zen liburuaren fragmento batzuk, Maialen Berasategik irakurriak, eta horrekin batera musikaren entzungo duzue, eta nik 3 zatitan azalduko dut hor tituluan esaten duan bezala, liburuaren zimentuak eta kaberak, nolabait, liburuaren eraikuntza esplikatzen saiatuko naiz. Izan ere, liburu argitaratu dudanetik jende batek, jende desentek aipatu izan dit, ea nola egin dudan hau, nola egin dudan bestea, irakurri balien baduzue, bueno, liburu guztia dira berezia, baina liburu honek badu errealitatetik asko, edo behintzat pertsonaia guztiak edo ia guztiak, gero hitz egingo dut hortaz, errealak dira, benetakoak dira, existitu ziren, gertakariak ere bere osotasunean edo behintzat orokorrean benetazkoak dira, baina era berean novela bat da, ez? Eta hori jende askok galdetu izan dit, besteak beste betiko galdera, zer da benetankoa eta zer da fikziozkoa. Eta hortaz ere arituko naiz gero, eta orduan neurri batean saiatuko naiz egin beharrez den, ustez egin beharrez den hori egiten, hau da tripak ateratzen eta esplikatzen nola izan zen liburu honen eraikuntza prozesua, ezta? Hortarako 3 zatitan esan bezala banatu dut hitzaldia, lehenengoan hitz egingo dut materialen inguruan, hau da, ze material erabili ditudan liburua osatzeko, noski irudimena hor dago, eta gero hitz egingo dut irudimenaz, baina abia puntuan artxibo lana ere badago, ez? Eta artxibo lan horren lehengo alea, edo lehengo dokumentua hor duzuen, pantailan duzuen poema da. Franco Jara poetaren poema bada, Having a Coke with You izenekoa, zurekin Coca-Cola bat hartzea, izenekoa, Coca-Cola bat zurekin hartzea, barkatu, horrela itzuli nuen. Bere poema ezagunenetakoa da, baina kontua da, bueno, ni Franco Jara poetaren oso zalean nintzen esan zagun nahiko aspalditik, bere poemak irakurriak nituen, batzuk ingelesez, beste batzuk gazteleraz, bere lehengo liburua gazteleraz argitaratu zena Poemas a la hora de comer izan zen, 80ko hamarkadaren bukaera aldera. Nik horren ondoren ezagutu nuen poeta hori eta poema horiek, baina poema hau ez nuen ezagutzen, gai horretan, geroago ezagutu nuen, ordurako ja nahiko Franco Jararen zalean nintzela, poema hau. Eta hor ikusiko zenuten bezala, lehengo lerroan ja, holaxe dio Having a Coke with You is even more fun than going to San Sebastian, Irun, Hendaia, Biarritz, Bayonne, or being sick to my stomach on the Travesera de Gracia in Barcelona, partly because in your orange shirt you look like a better, happier San Sebastian. Bi aliz agertzen da San Sebastian iria, eta gero erreferentzia ez jolas hori egiten du santuarekin, ez? Ura da santua eta hau da herria, hemen ere bai, ez? Biak agertzen dira,
San Sebastian santua eta San Sebastian hiria. Eta orduan, nolabait galdera horretatik edo abiatu nintzen novela hau idazterakoan, alegia edo ikerketa hau, lehenengo ikerketa izan baitzen, nola Arraio, Franco Jara bezalako poeta New Yorker, vanguardista bat, 1950etan, 60etako poeta batek nola Arraio aipatzen dituen bere poema ezagunentako batean, San Sebastian, Irun, Hendaia, Biarritz, Baiona, ez? Eta hortik abiatu zen ikerketa, hasieran gero damutu izan naiz, liburuaren aurkezpenean esan nuen frakaso baten emaitza izan zela liburua, hasieran asmoa nuelako saiakera bat idazteko, eta gero novela bihurtu zelako. Eta, bueno, frakasoarena nahiko ironikoa zen, baina konturatu nintzen gaur egun hobe dela ironia beste momentu batzuetarako uztea, ze jendeak literalki ulertu zuen, eta orduan, jende batek bintzat ulertu zuen hau B mailako gauza bat izango baliz bezala, edo ezinbestez idatzitako zerbait izan zela, eta inolaz ere. Gaur egun ez naiz inolaz ere damutzen erabaki hortaz. Beraz, hori izan zen abia puntua, eta lehenengo nahiko azkar, zergatik Franco Jara aipatzen du, zergatik aipatzen ditu hiri hauek, 1960an, Bartzelona, Madrid eta Donostian egon zelako bisitan, bidaia batean, 1960ko udaberrian egon zen, eta bidaia hori zergatik egin zuen, prestatzen ari zelako, Franco Jara poeta izateaz aparte, MoMako komisarioa zen, MoMA museoko komisarioa zen, eta prestatzen ari zen erakusketa hau, New Spanish Painting and Sculpture izeneko erakusketa prestatzen ari zen, gero hitz egingo dizuet horretaz, baina lehenengo entzun dezagun Franco Jara bera poema hau ingelesez errezitatzen. The poem's called Having a Coke with You. It's even more fun than going to San Sebastian, Irun, Onday, Biarritz, Bayonne, or being sick to my stomach on the Travesera de Gracia in Barcelona. Partly because in your orange shirt you look like a better, happier Saint Sebastian, partly because of my love for you, partly because of your love for yogurt, partly because of the fluorescent orange tulips around the birches, partly because of the secrecy our smiles take on before people and statuary. It is hard to believe when I'm with you that there can be anything as still, as solemn, as unpleasantly definitive as statuary, when right in front of it, in the warm New York 4 o'clock light. We are drifting back and forth between each other like a tree breathing through its spectacles. And the portrait show seems to have no faces in it at all, just paint. You suddenly wonder why in the world anyone ever did them. I look at you, and I would rather look at you than all the portraits in the world, except possibly for the Polish rider occasionally. And anyway, it's in the Frick, which thank heavens you haven't gone to yet, so we can go together the first time. And the fact that you move so beautifully more or less takes care of futurism, just as at home I never think of the nude descending a staircase, or at a rehearsal a single drawing of Leonardo or Michelangelo that used to wow me. And what good does all the research of the Impressionists do them when they never got the right person to stand near the tree when the sun sank? Or for that matter, Marino Marini, when he didn't pick the rider as carefully as the horse. It seems they were all cheated of some marvelous experience, which is not going to go wasted on me, which is why I'm telling you about it. Orduzue Franco Jara ingelesez bere originalean poema irakurtzen, eta segurazki deigarria egiten den gauzetako bada ze gogogabe bezala irakurtzen duen bere poema hori, edo ze trascendentziarik gabe, ez? Segurazki poemak irakurtzeko modu ohikotik oso urruti, eta horrek zerikusia dauka bere poesiaren ikuspuntuarekin. Beretzat poesia etzen gauza transcendental, sakon edo beintza solemne bat, baizik eta berak ditzen zion, berak egiten zuela occasional poetry edo okasiozko edo momentuko poesia idazten zuela. Lehen aipatuet Poemas a la hora de comer izena duela bere liburu batek, eta hori da literalki MoMan lan egiten zuenean bazkalorduetan eta idazten zituen poemak dira. Beintza lehengo zirriborroak horrela idazten zituen, ez? Orrun beretza poesia, berak esaten zuen, sakontasuna azalean dagoela, eta berak ez du bere poesian irakurtzen baduzue ez da batele poesia solemne, sakon eta transcendental bat. Eta irakurtzeko modua ere ikusiko zenuten bezala, halakoxea da. Irakurtzen du
iaia eguneroko bat irakurritzen ariko baliz bezala. Ez dio ematen inolako solemnidaderik bere poesiari. Bueno, esan bezala, lehen esan duen bezala, bera erakusketa hau prestatzen ari zen, eta 1960an udazkenean inauguratu zen, erakusketa hau arazo asko izan zituzten inauguratzeko, baina azkenik lortu zuten, eta tartean Txillia eta Oteizaren obra batzuk erakutsi ziren erakusketa honetan. Ez da oso ezaguna, ez Txilliaren kasuan, ez Oteizaren kasuan, baina hau izan zen lehengo aldia MoMan erakutsi zirenak beraien obrak, Oteizaren kasuan azkenekoa baita ere. Eta hor adibidez Eskubiko argazkian ikusi dezakezue, hori Oteizaren obra bada, eta inguruan Tapiesen beste batzuk, eta beste garai horretako, abanguardiako beste artista espainiar batzuk aukeratu zituen Franco Jarak erakusketa honetarako. Eta horretarako, lehen esan duen bezala, Udaberrian bidaia bat egin zuen, zergatik, besteak beste egin zituen estudio bizit edo esaten dienak, alegia artisten estudiotara joan zen ikustera obrak eta hautatzera ze artistek parte hartuko zuten eta ze artista horien artean ze obrak hautatuko zituen. Eta beraz, bidaia hortatik sortu zen poema hau, ez? Poemaren hasiera bera ere nahiko bidaiaren zentzu hori esaten du, ez? Zer da, tren hartu zuen, ez? Hortik gero Parisea joan zen, ez? Donostia, Irun, Hendaia, Biarritz, Baiona, eta gero Parisea joan zen. Beraz, bidaia moduko poema bada hau, baina baita ere maitasun poema bada. Ze garai horretan paraleloki Bizendugarren izeneko dantzari batekin maitemindua zegoen, harreman bat zuten, eta esan dezagun dela izan zela bere maitasun harreman sutsuena edo suharrena, eta bere poema ezagunenak edo Bizendugarreni dedikatuak izan ziren, eta artean hau ere bai, ez? Lehen maialenek irakurri duen zatiaren bukaeran agertzen da Bizendugarren, oraindikan elkar ezagutu gabe. Eta beraz, hau izan zen abia puntua, hemen daukazue beste argazki interesgarri bat, liburuaren hasieran jarri genuen azkenean, hau, ez dakit ondo ikusten da, baina Biarritz da, eta Biarritzen ateratako argazki bat, John Ashberyk atera zion argazkia. John Ashbery bere New Yorkeko poesia taldeko beste kide segurazki gaur egundik ezagunena, beraiek ziren Franco Jara, John Ashbery, Barbara Guest, James Shuyer, Kenneth Koch, horiek ziren batez ere ezagunenak, eta gaur egun segurazki John Ashbery da guztietan ezagunena. Eta John Ashberyk argazki hau atera zion, ze John Ashbery gainera lagundu zion bidaia horretan guztian zehar Franco Jarari, John Ashberyk ere asko zekien arteaz, eta lagundu zion hautaketa horretan. Garai horretan John Ashbery Parisen bizi zen, eta Parisetik lehenengo Bartzelonara joan zen eta elkartu ziren. Eta argazki hau esan bezala Biarritzen John Ashberyk atera zion, itsaso arro horrekin, egun hauetan ikusi dugunaren antzekoa, badago beste poema bat, Franco Jarak Bizpahiru poema ditu, aipatzen dituena Donostia, badago beste bat aipatzen duena Donostiko portua eta Paseo Berria aipatzen du baita ere, eta nola 20 metroko olatuak zeuden. Uste exagerazioa dela, 20 metroko olatuak ja tsunamiak direla, esango nuke, baina baita ere ikusten da egun horietan ze itsaso arroa zegoen garai horretan baita ere. Orduan, ze materiala erabili nituen, poema hori izan zen abia puntua, baina beste poema batzuk ere baliatu izan nituen novela hau eraikitzeko. Hor daukazu beste poema bat, Koaset izeneko poema laburtxo bat, laburra da, irakurri ingo dut, Koaset. Zutik ikusten zaitut, arroka batean hor, nire gogoarinean zure gorputza irribarrez, itxasen arabat amildu eta arrainak iresten dituen bitartean. Arroka beroetatik, ur izozturaino, gora joanez, beheratuz, urrezko, iaz bezala, beti urrezko, zure begisamurrek, uretara murgiltzera, naramate. Alga berdezko lakio batek bezala, eta han erortzen naiz, arroka erraldoiak ohe bikiak bezala dira, eta senadiko marea tapiz bat gure azpitik gordean erretiratzen.
poema hau baita ere garai horretakoa da eta baita ere Vicent Warreni dedikatua. Hau oinarritua baita dago bere bizitza benetako bizipen batean, hau eskutitzetan eta agertzen den pasarte bada. Kontua da, Vicent Warren dantzaria zen eta konpainia batekin handik eta hemendik ibiltzen zen dantzan, eta ez zuten aukera askorik izaten elkarrekin egoteko. Garai horretan Kanadan zebilen, eta Coaset dela Massachusettsenko itsas bazterreko herritxo bat, han batu ziren, bera Kanadatik etorrita eta Franco Jara New Yorketik joan da, eta egun maitasunezko egun zoragarri bat bizi izan omen zuten, hortik atera zen poema hau, eta hortik gero nik eraiki nuen nolabait esateko eszena bat, gero entzungo duzuena, zati batean behintzat, fragmento bat, eta horrela ibidez, poema honetatik abiatuta, baina beste material batzuetatik eraiki nuen eszena hori nolabait. Gero hitz egingo dut pixkat eszenak eraikitzeaz. Beraz, nolabait informazio iturri edo novela honen oinarrian alde batetik poema daude, baina baita daude eskutitzak, oso garrantzitsuak izan direnak. Eskutitzak irakurtzea iasan gozada bada, ze denok dakizuen bezala, segurazkini baino hobeto gainera, garai batean eskutitzetan gauzak kontatu egiten ziren, benetan kontatzen ziren, zaindu egiten zen idazkera, zaindu egiten zen kontatzen zena, ez gaur egun bezala gure mezu gehienak izaten direla pentsatu gabe eta abiadaz idatziak, baina hemen elkarri gauza asko kontatzen zioten, ez? Eta hor informazio iturri izugarria da, gainera Franco Jara idazle izan da, imaginatu ezakezue nola idazten zituen, ez? Hor daukazue, hala ere hemen ekarri dut adibide bat, ekarri dituan dokumentu gehienak liburuan agertzen ez direnak dira. Hau da, Franco Jararen eskutiz bat, esanez ze Oteizaren obrak aukeratu dituzten museorako, ez? Eta hor dituzue lau erakusketarako, ze lau aukeratu zituzten, ez? Hemen daukazute beste eskutiz bat, Luis González Robles izeneko komisario espainol batena, hemen Franco Jarari esaten dio, gero hitzen goen Luis González Roblesi buruz, baina hemen esaten dio lehengo hautaketan artista batzuk falta zaizkiola sartzeko, eta horietako bat Oteiza da. Esaten dio momentu batean hor. Otro artista que te falta en escultura es Oteiza, Gran Premio de Sao Paulo y uno de los más entusiastas animadores de nuestra actual generación. Bueno, hemen beste eskutiz batzuk, kasu honetan Txillidaena, esanez etxez aldatu zela eta orain Villa Pazen bizi zela, Villa Paz orain ategorrietan, kasualea ez ni orain ondoan bizi naiz, hor Alto Miracruzen hor ikusten duzuen bezala, eta ara bidaltzeko korrespondentzia. Eta eskubian daukazuena, beste bat, ere, liburuan sartu ez nuena, Ojarak Basterretxeari, Nestor Basterretxeari idatzitakoa, Oteizaren obra batzuk direla eta bueno, azkenean esanez Basterretxeari bera ez zuela sartu erakusketan eta desenkustatuz nolabait. Beste iturri bat, telegramak. Telegramak ere oso ederrak dira, baita formalki ere, ez irudi aldetik ere, ez informazioagatik. Informazio aldetik ere bai, ze hain sintetikoak izan behar ziren, dirua ez gastatzeko, ze sintesizazio horretan elipsi asko ere sumatu daitezke, ez? Esan gabeko asko atzean, telegramen atzean, baina bestetik ere formalki eta bisualki ere oso polita dira, ez? Bisualki ere. Hau dira oharrak ere bai, ez? Franco Jarak hartutako ohar batzuk, galerietan egon ondoren apuntatutako ohar batzuk. Eta hau da, bueno, baita ere ohar kuaderno bat, Espainiako bidai hortan erabili zuena, gero hitzen goet horri buruz ere zeo zer, eta hemen daukazue adibide bat, ohar kuaderno horretan halako batean agertzen da poema bat, zirriborro moduko badena, ezkerrean daukazue bukaeran izan zena, publikatua, eta eskubian daukazue lehengo saiakera, diferentzia txiki batzuekin. Azten da now that Iberia has landed, eta gero originala da now that I am in Madrid. Olako aldaketatxo batzu daude, baina ikuste duzue, kuaderno batean zeinetan, kuaderno horretan batez ere biltzen dituen arteari buruzko gauzak, halako batean poema bat sartzen du. Euskal Honun zegoen eta poema bat idatzi zuen.
Hemen daukazue, Ekuadorne horretako beste orrialde bat, kasu honetan Txillidaren obrak ikusi zituen eguna apuntatzen du, hor ikusten duzu, 1960ko azaroaren laua da, ez? Edo, ez, otsailaren laua izango da. Horrez dut ondo ikusten, baina, bueno. Eta apuntatzen ditu obrak, ez? Eta hor beste gauza interesgarri bada, gogoratzeko obrekin, marrazki modukoak egiten ditu askotan, ze, karo, argazkiak ez nola garai horretan ez zegoen aukerarik noski, gaur egun bezala hain azkar argazkiak ateratzeko, eta marrazkitxoak ere egiten zituen tarteka. Eta azkenik, beste iturri importante bat, Ojarari egin zaion biografia, orain arte egin zaion bakarra, Barat Gukek idatzi zuen, 80ko hamarkadan, eta biografia hau ere oso garrantzitsua izan zen dokumentazio prozesuan. Koazet, 1960ko uztailaren 24. Arratsaldeko 5:00. Zuhurtziaz jo du aurrera Vincentek. Urrats bakoitzaren aurretik denbora hartuz. Horrela oinazpiak gutxiago zamatuko balira bezala. Ederrez begiratzen dio Frankek atzetik, irribarre erdiz, lasai eserita, arroka lau, xamar batean. Beso irmoak zabal, oreka bilatu nahian, eta bizkarra inoiz laztandu duen bizkar, tinko eta lirainena. Omoplato sendo, simetriko, irtenak, lepauzta itenteak, sorbaldak ondo goratuz, dortsal markatu bai baina ez hipertrofiatuak. Berezko anatomia fermuaren ederra, propio landutako eta handizkatutako anatomia nahi eta ezinaren antipodetan. Dantzariaren anatomia lerden eta naturala, gravitatearen indarrarekin borrokan landua horixe da Vincentena. Metropolitaneko estatua greziar guztiak baino are perfektuagoa. Eta bere bisaia. Barailaren angelu doia, kopeta zabala, irmotasun aire handiagoa ematen diona, baina ondo proportzionatua. Sudur jostaria, egal angeluarrekin, zeinek punta jasotzen baitute. Begi barrenkorrak, malenkoniak utsu batekin, eta ezpain sarriak haragi bete. Baina ez dio bisaia ikusiko harik eta motel, arroketan aurrera egin, putzu txiki batean oinak sartu, eta azkenez jauzi txiki bat egin eta itsasoan murgildu ondoren biratu eta berari begira jarriko den arte. Barre betean, lepoaren mugimendu azkar batez, tupea buruaren alde batera egituta. Ator Frank, ez adi hor geratu. Hobea duk, hiri hemendik begiratzea. Eskuak ahoaren bueltan jarrita hitz egin dio, ondo entzun diezaion bainoago horrela mezua sakonago iritsiko zaiola irudikatzen duelako. Jainkoaren honetan, Frank, benetan hor geldituko aizela. Arroka handi batek osatzen duen gerizpean da, bera. Kanpoan eguzki galdatan da eta nahiago du aurreko bainualditik erabat lehortu arte itxaron. Bainu jantziaren goma elastikoari tiratu eta genitalak ikuskatu ditu astura hutsez, azken hilabeteetan egitea egokitu zaion keinua errepikatuz. Ez du arrastorik jada. Ilea orraztu du tentuz eskuarekin. Ezetasunak murriztuago lanak ditu, biloekin bere sueltasuna disimulatzen. Badakik, nahiago nikek hiri begira geratu munduko erretratu bikain guztiak ikusi baino. Benetan, kokotxa eta burua mugitu ditu Vincentek, erdizka jolasari jarraituz erdizka lotsaturik. Tira, akaso salbuespen batekin, Rembrandten zaldizko poloniarra. Badakik, friken zagok.
benetan mihise eta margo nahasketa batengatik aldatuko nindukeala. Eskuak jarri ditu ahoaren ondoan berak ere. Ez duk ikusia, ez da. Enauk sekula Afriken izan. Jesu Kristo, hori lehenbailen konpondu beharra zagok. Begira, elkarrekin joango gaituk eta bertatik bertara ikusiko diagu, bata bestearen aldamenean. Barrezka hasi da Vincent. Ezberdin entzuten da uraren errebotearen ondorioz. Ea, biotako nork irabazten duen. Bueno, oso laburki esplikatu dizue lehenengo zatian ze iturri motara baritu nituen, baina bueno, horrekin oraindik ez daukazu apenas ezer, dituzu gehienez ere materialak, ez? Badaukazu porlana, badaukazu altzairua edo denalakoa, baina oraindik eraikuntza falta da, ez? Eta orduan, bueno, bigarren zati honetan saiatuko naiz esplikatzen ze erabaki hartu nituen material hauekin pixkanaka novela bat, edo ustezko novela bat, eraikitzen hasteko. Eta lehenengo galderetako bat zen ahotsena, hau da, nork hitz egingo zuen novelan, edo zeinen ikuspuntutik kontatuko zen, edo ze ikuspuntuetatik kontatuko zen novela. Kontua da, aurrekoa deklaratzekorik ez, aurreko novela 2019an argitaratu nuen, eta hura nahiko novela tono aldetik eta nahiko iluna zela esango nuke, gaia ere alakoa zelako, ez? Euskal Gatazkan kokatua eta pertsonaia nagusia, esan ezaguneko pertsonaia erretxin, ilun, pesimista moduko bat zela, eta orduan tonoa ere alakoa zen, ez? Eta oso novela fokalizatua zegoen pertsonaia horren ikuspuntuan, ez? Dena zegoen kontatua pertsonaia horren ikuspuntutik, eta, bueno, irakurle batzuk esan zidaten iaia itogarria ere egin zitzaiela hainbeste pertsonaia horren begietatik dena kontatzea, ez? Ez horregatik, baina, bueno, agian horregatik ere bai, novela honetan pentsatu nuen, bueno, ahotsen ugaritasun handiagoa egotea, ez horregatik bakarrik nioen ze baita ere egia da, Ojararen poesian eta bizitzan baita ere, lagunak agertzen dira etengabe, ez? Lagunez inguratua agertzen da Ojara, bere poesian etengabe agertzen dira izenak, eta novelan ere horrela agertzen dira, noski. Horregatik novelaren bukaeran agertzen da zerrenda bat pertsonaia guztien izena bizenekin. Eta orduan, halako festa moduko bada etengabe bere poesia pertsonaiez beteta, eta hor uste
koherenteagoa zela pixkat novela koralagoa izatea. Edozein kasutan, ikuspuntu nagusia O'Hararena beraena izatea erabaki nuen, eta esango nuke novelako zati gehienak bere ikuspuntutik kontatuak direla. Bera da, nolabait, ahots nagusia, baina beti hirugarren persona, beti ez, gero esango dut, baina gehiena hirugarren personan kontatua, ez? Hirugarren personan, baina nolabait Frank O'Hararen begietatik kontatua dena, ez? Eta hori izan zen, nolabait lehengo ahots nagusia edo novela hau eraikitzerakoan. Baina gero beste pertsonaia batzuk sartzea pentsatu nuen beste modu batean. Lehen aipatu de Luis González Robles, hau izan zen Espainiako garai horretako komisario, Espainia frankistako gobernuko komisario nagusia, 50ko bigarren erditik aurrera batez ere bere esku egon ziren bienaletan eta ze artista joango ziren Espainia ordezkatzen, ez? Garai horretan bienalek eta garrantzia handia zuten artearen munduan, eta denak bienal guztietan joaten ziren, nazio bakoitza edo herrialde bakoitza joaten zen bere artista onenekin, ez? Eta 50ko hamarkada erdira arte edo Espainia nagusiki figuratiboak eraman zituzten, eta hor ez zuten saririk bat ere lortzen. Halako batean honek hartu zuen horren gidaritza, Luis González Roblesek, eta segurazki usaimen onarekin erabaki zuen artista abstraktuak batez ere eramatea. Eta hortik aurrera sari mordoa lortu zituzten artista batzuk, ez? Oteizak 57an Sao Paulon, 58an Venezian Txillidak, baina baita Tapiesek ere, eta hortik halako boom moduko bat egon zen arte espainiarrena garai horretan, eta hortaz ere novelan ere agertzen da zeo zer, claro, frankismoaren kontestuan arte vanguardista hau erabili izan zen frankismotik ere bai, frankismoaren irudi zuri-beltzezko hori koloreztatzeko nolabait, ez? Edo nolabait bere aurpegia zuritzeko neurri handi batean. Gatazka hori ere agertzen da novela honetan, kontua da Luis González Robles figura klabe izan zela. Eta orduan, ahotsei dagokionez, pentsatu nuen bi monologo sartzea, bat Luis González Roblesena. Egia da neri gustatzen zaizkidala novelak erregistroz eta idazkeraz aldatzen direnak eta ahotsez aldatzen direnak, beste modu batean, baina aurreko novelan ere egin nuen hori, neurri batean, iruditzen zait, esan dezagun, 150 orrialdetik aurrerako nobeletan ezin duzula beti idazkera edo plano berean idatzi, modulatu behar duzula, eta modulaketa horretan ikuspuntuk eta idazkerak aldatzea interesgarria dela, ez? Eta beraz, erabaki nuen bi monologo sartzea, alde batetik Luis González Roblesena, bere ahotik kontatuak modu, esan dezagun, oralago batean edo ahozkoago batean, garai horretako kontuak. Horretarako oinarritu nintzen batez ere, berak eman zuen, ja berandu, 2000ko hamarkadan, eman zuen elkarrizketa batean, ja oso nahiko zarra zen, eta ja nolabait, dena dakienaren ahotik edo kontatzen zituen garai horretako kontuak, eta hori baliatu nuen, baina beste modu batean, monologo batean eman nuen. Bere ahotsare agertzen da zuzenean, eta esan bezala, beste idazkera distantziatu horretatik baino, lehen personan eta askoz ere modu oralagoan edo saiatu nintzen hori irudikatzen, ez? Errepikapenekin eta bar. Gero hori editatzeakoan batzutan zaila da, ze punturaino mantendu, ez mantendu errepikapen horiek, baina bai, idea zen askoz ere oralago izatea. Eta beste monologoa da Martarena, Marta Jauregirena. Orain esango izue zergatik dagoen galdera ikurra. Kontua da historia honen paraleloan Oteizaren historia dagoela. Zergatik, ze 1960 irakusketa horretan Oteizaren obrak egon ziren, baina Oteiza bera ezen gehiagik enteratu kontu hontaz. Ze garai horretan Montevideon zegoen, bere beste proiektu frakasatu horietako batean borrokan, Roberto Puig izeneko arkitekto batekin aurkeztu zen Montevideon lehiaketa batera, oso esan eraikuntza eder bat eraikitzeko, baina ez zuten lortu, kontu luzea da, baina sariketa ez zioten berai eman, saria, eta Oteiza egon zen Montevideon borrokan etengabe handik eta hemendik, eta beraz nahiko okupatua zegoen beste kontu hoiekin. Kontua zein da? Hasiera batean pentsatu nuen, orduan
zati hau Oteiza kontatuko du, baina gero pentsatu nuen, nola idatziko nik Oteizaren ahotik zerbait euskeraz Euskal Herrian argitaratuko dena, jende guztia etorriko zait esaten hau ez da Oteiza, ez? Arkaitzkan hori neurri batean gertatu zitzaiona Imanolekin Fakirraren ahotsean, ez? Jende guztia edo berak hori askotan kontatzen du, ez? Gero argitaratu zuenean Fakirraren ahotsa, zeina dakizuen bezala Imanol pertsonaian oinarritua dagoen, jende guztiak esaten ziona Imanol ezagutu zuena, hau ez da Imanol, nik ezagutu nuena beste bada, ezin bestez, noski, baina claro, norbait oso gertukoa denean, olako pertsonaia bat, oso zaila da modu sinesgarrian egitea, ez? Hori. Eta beraz pentsa zazue Oteizarekin hori egitea zer litzatekeen, ez? Eta orduan, erabili nuen, eta ikusten duzen bezala, ja nire lotxa guztiak agerian utziko ditut, erabili nuen tranpatxo bat, esan ezagun, literaturak egin dezakena, eta da narratzaile bat asmatzearena. Eta hau da Marta Jauregi izeneko kazetari bat dela nobelako pertsonaia asmatu bakarra. Marta Jauregi hau novelan kazetari gazte bat da, redakzio batera iristen dena, eta redakzioetan askotan gertatzen den bezala bekadunari kultura ematen diote, ez? Eta orduan, zer tokatzen zaio, Oteiza eta Putxen proiektu horren ingurukoak kubritzea. Eta horrela ezagutzen du Oteiza. Beraz, monologo hauetan agertzen dena da, kazetari gazte baten ikuspuntutik Oteiza nolakoa zen. Eta horrek ematen duen distantziak beti, esango nuke, sinesgarritasunaren alde egiten duela, ez? Nik hau bera kontatu izan banu Oteizaren monologo batekin, seguro, harrera oso ezberdina izango zuela, ez? Eta honek ematen dizun distantziak beti erraztu egiten du. Eta, bueno, kontua da novelan Marta dela, ez da Marta Jauregi. Baina, aurkezpenean ontaz ari nintzela, pertsonaiei buruz ari nintzen, eta pertsonaia guztiak izen abizenez esaten dituen. Eta lako batean, hau esplikatzera hasi nintzen, eta esan nuen, abizen bat asmatu barko dut, ze bestela agerian geratuko da, hau fikziozkoa dela. Eta orduan, buru altxatu nuen, eta hor ikusi nuen Arkaitzkano, hain justu, aurkezpenean, eta Arkaitzkano da, Arkaitzkano Jauregi. Eta ez dakit nola, etorri zitzaian Jauregi, eta alaxe bota nuen Marta Jauregi, ez? Kazetaria. Bestetik, irakurle zoliak konturatuko da, ze zerrendan, bukaran aipatu duan zerrendan, ez agertzen Marta Jauregirik. Beste pertsonaia guztiak agertzen dira, baina Marta Jauregi ez. Beraz, esan bezala, tranpatxo hori ere baliatu nuen, Oteizaren Montevideoko ibilerak kontatzeko, 2 zatitan banatu nuen, ez? Oteiza Montevideon egon zen hilabete batzutan, eta gero itzuli zen Irunera, eta 2 aldi horiek edo nolabait kontatzen dira, ez? Montevideokoak, eta gero bestetik, erakusketaren inguruan Oteizak pentsatutakoak. Oteizak, esan duan bezala, etzelako gehiegi enteratu erakusketa honen inguruan. Bueno, eta gero, zati txikiago batean ere bai, Joe eta Vincenten ahotsak ere agertzen dira, beraien ikuspuntuak ere agertzen dira, ez? Franken historian, edo behintzat urte horretako historian, 2 pertsonaia oso garrantzitsuak izan ziren. Alde batetik Vincent, lehen esan duan bezala, bere maitalea izan zelako, oso maitasun historio interesgarria eta intenso izan zen, eta Joe zen bere pixukidea, Franco Jararen pixukidea, oso harreman interesgarria izan zuten baita ere, urtetan izan ziren pixukideak, 4 etxe bizitza ezberdinetan bizi izan ziren, hasieran Frank bizi zen apartamentu batean, eta Joe etorri zen lagun batzuen laguna zen, gelditu zen egun batzuetan bere etxean, eta hortik luzatzen joan zen, eta horrela urteak eman zituzten elkarrekin. Hasieran erdi amorante, erdi lagun, molako harreman ambigu xamarra izan zuten, gero ja lagun bezala gelditu ziren, baina oso harreman interesgarri izan zuten beraien artean baita ere, eskutitzetan eta agertzen da, eta bar. Eta horren, irutu zitzaidan beren ahotsa ere hor egon barzela, interesgarri izan zitekela, batez ere, hiruak agertzen direnean batera eszenetan, ez? Eta hor badago batez ere eszena bat, markoa benetakoa dena, hau da hirua joan ziren Samuel Becketen Happy Days antzerkiaren estrenora New Yorken, hirua joan ziren estreno ikustera, eta gero kontatzen dena da nola joan ziren,
estrenoa agertzen da, eta gero bueltakoan nola joan ziren taberna batera zerbait hartzera. Estena horretan, hiruen arteko dantza moduko bat idaztea erabaki nuen, eta orduan agertzen da ez bakari Franken ikuspuntua, baizik eta Jourena eta Vincentena. Eta orduan, olako triangulo moduko bat agertzen da, eta noski ez da beti koinzidentea hiruen ikuspuntua, inoiz izaten ez den bezala, harremanetan. Eta horrek ere ematen zuen, iruditzen zitzaidan, jolas egiteko edo harremanean sakontzeko aukera. Eta bestetik, eraikuntza horretan, badaude monologoak, badaude esan bezala ikuspuntu ezberdinak, baina baita ere erabaki nuen egunerokoa sartzea. Franco Jarak lehen esan duan Espainiako bisitan egin zuen egunerokoa. Horren jendeatek galetu izan dit. Eguneroko hori existitzen da? Eta nik beti erantzute dut bai eta ez, baina gaur kontatuko dizuet egia. Eta da, eguneroko hori ez dela existitzen, eguneroko moduan. Nik eguneroko hori birsortu dut, handik eta hemendik lehen aipatu ditudan material horietatik informazioa aterata. Poemetatik, lehen konturatu bali mazerate, Koazeteko historioan, kontatzen den deskripzio horretan, Koazeteko poematik gauzak aterata daude, baina baita Coca-Colaren poematik ere gauza batzuk aterata. Hemen gauza bera. Poemetatik gauza batzuk aterata daude, eskutitzatetik beste gauza batzuk aterata daude, eta beste informazio iturri batzuk biografiara erabiltzen dut, eta horrekin osatzen dut Franco Jararen balizko egunerokoa Espainian. Badagoena da hau. Spanish Notebook izeneko hau MoMako artxiboan topatu nuen, eta hau da lehen ikusi dituzue adibide batzuk, bidaian zehar hartutako anotazioa, baina anotazio gehienetan teknikoak dira, ez du kontatzen gauza gehiegi bere bizitzaz, hortarako beste informazio batzu daude, baina bai ikusten duzue apuntatzen ditu batez ere, lehenengoan, Oscar zen bere interpretea, segurazki da bere telefonoa, ez? 31 98 65, bere telefonoa izango zen. Robles, gaur idatzi, eta gero joaten da apuntatzen artisten izenak, ze agenda duen, eta loko gauza teknikoak dira batez ere. Baina hori erabili nuen egitura bezala, nolabait egunak markatzeko baliagarria zitzaidan, eta gero hori joan nintzen nolabait elikatzen beste informazio batekin, eta baita nire irudimenarekin ere, hori ere gero hitz egingo dut horren inguruan, ez? Hau da dagoena, ez? Alde horretatik eta hortik sortu zen egunerokoa. Beraz, ja labur bilduz, beti galdetzen didate, lehen esan dut, zen badago fikzioa, zen badago errealitatetik. Ikusten duzu, asko dago errealitatetik, baina baita ere dago asko irudimenetik edo errepresentaziotik. Hau da, nik normalean historiak ematen dizuna da marko orokorra. Zuk badakizu, demagun, Vicent Warren eta Franco Jara egon ziela Koazeten egun zoragarri batean bainoa hartzen, eta baina ez dakizu, ze keinu egin dituzten, ze esan dioten elkarri, nola sartu diren uretan, ze sentitu duten, eta hortarako fikzioa daukazu. Eta hortarako daukazu literatura. Eta horrek ematen dio nolabait jauzia. Beraz, markoa esan dezagun, benetazkoa da, benetazkoaren hitzaren komila guztia jarrita noski, baina gero detailetara joaten zeranean hor ja asmatu egin baruzu. Eta gero hortaz ere hitz egingo dut, nola egin hori, edo nola egiten dudan nik behintzat hori, baina beraz horretik batzuk deitzen diote ez fikziozko novelak hauek, ez? Nik esango nuke fikziozkoak direla, zen nik ez dakit Franco Jarak momentu jakin batean ze pentsatu zuen, ze mugimendu egin zuen, nori begiratu zion, eta nik hori nahi dut agertzea novelan, eta hori ezinbestez asmatu egin behar dut. Ni dakidana da, marko orokorra, lehen esan dudan bezala, zein den. New York City, 1960ko ekainaren 23. Grand Central, goizeko 10:20 gutxi. Bizkora abiatu dira Vincentek adoreturik.
Frank pixka bat atzerago doa, baina eskaileretara iritsi denean gelditu egin da Vincent. Maleta handia jaisten lagundu dio Frankek, eta jendea apartatu egin behar izan da, bat edo beste gogotxarrez. Bi gizonek eta maletatzarrak mailadian hartzen duten espazioa kari. Behera iritsi direnean, ondo konprobatu du Vincentek trenbidearen hasieran, Waseik jartzen duela. Dotorea da trena. Badauka halako liraintasun klasiko bat eta barrutik ere seguru ondo zaindutako tapizeria eta leihateak dituela. Oraindik badute denbora pixka bat eta lehenengo bagoian sartu beharrean aurrera jo dute. Urrutiagokoetan jende gutxiago egongo delakoan. Pare bat bagoi igaro dituztenean, barrura sartzeko prestatu da Vincent. Lagunduko didak maletatzarrarekin? Enikek lagundu beharko. Ia txikitzeko azkeneko aukera diat. Ator gainean. Enaukain makurra. Mutur batetik heldu dio Frankek eta Vincentek bagoiko eskailera altuetan egin du gora, nekez beste muturretik tira egiten diola. Hanka eskaileraren eta nasaren arteko zulo handian ez sartzeko tentu zibili da. Kontuz, ez hurreratu gehiago badiat jada. Azken tiraldi batez igo du gora maleta eta bekoz beko geratu dira. Vincent goialdean maleta alboan duela eta Frank nasan ari begira. Gora igotzeko imintzioa egin du, baina Vincent izan da jaitsi dena. Orain bai, goiz guztian lehendabizikoz gogobeterik sumatu du Frankek. Baina ez daki ondo trena galduko ez duela ziur delako den. Hipotesi arraro batek ilundu dio gogoa. Akaso beregandik apartatzeak eragingo dion liberazioa da. Edonola ere plazer betez hartzen du, bisaia eder hori. Loraldi betean dagoen gorputz bat, Polikletosen estatua baten haragizko erreplika kasik. Kopetalde zabal eta irmoa ilearen bidez disimulatzen alegintzen da, baina Frankek beti azalarazten dio ilea alde batera orraztuz. Nasara jaitsi eta parez pare jarri zaionean, hala egin du. Baina Vincentek despedida dela jakitun edo ez du erresistentziarik ipini oraingoan. Masailak nabarmenki guritzen zaizkio barre egiten duenean, era ia komikoan, baina Franki munduan dagoen barre egiteko modurik ederrena iruditzen zaio. Ez metaforikoki, literalki baizik. Ezin imagina dezake, nasan zutik dagoen horretan, Vincent baino izaki segaila horik lurbiren. Begiradari eusten dio soseguz, eta ez. Absurdua da pentsatzea beragandik apartatzeak lasaitzen duela. Berak ere pairatuko ditu amodio bananduaren oinazeak ziur da. Besarkada ahaltsu batean bildu dira. Frankek Vincentek baino enfasi handiagoz estutu du. Eta momentu batez, ez zaio ideia hain zentzugabea iruditu, bizitza osorako hor atxikirik geratzea. Elkarri heldurik luze egon ondoren, pixka bat aldendu eta aurpegiak azbete eskasera geratu dira. Tentazioa hor dago, zirika, baina jende gehiegi dute inguruan eta treneko leihoetatik ere ikusiko lituzkete. Guztiz banatu beharrean ordea, Vincent izan da oraingoan beste besarkada batean hartu duena. Ez esan gero nire errua denik trena galtzen baduk. Zartako bat eman dio ipurdian. Uste diat hilabeteren buruan edo ekialdeko kostara etortzeko garela. Emankizun bat. Zerena? The Pajama Game. Miresgarria. Banandu egin dira azkenik, eta trenaren mailak igo ditu berriro Vincentek. Trenaren azkenean geltokiko langileak ikusi ditu alde batetik bestera. Nasan, bisitariak daude bakarrik jadanik,
Salbu eta maldeta handi bat nekez daraman emakume bat, zeina lehenengo bagoiko atera presaka iritsi den. Trenaren goialdean gelditu da zutik Vincent, atea oraindik irekita dagoela eta Frank goitik bera dakusala. Laster ikusiko haut. Baina ez da trenaren barrualdera joan, azken unera arte itxarongo du. Idatziko diat datozen egunetan. Telefonoa ere hor zegoke. Ez bago maldizioka Iriamarekin, txartel zulatzaile bat agertu da trenaren barrenetik atea ixtera, baina justu orduantxe ziztuan jetxi da Vincent eta Frankengana jo du. Zer egin ez dakiela geratu da langilea, trena galduko duzu jauna, abiatzear da. Nirekin geratzea erabaki du jauna. Azken besarka da azkar baten ondoren itzuli da Vincent trenera eta atea itxi du langileak. Txilibitu soinuak entzuten hasi dira geltokian eta trena motel gailu soinu txistukari luze bat atera ondotik martxan jarri da. Modu ia antzeman ezinean lehenago, baina pixkanaka abiada geroz eta handiagoan. Ateko lehioa txikia denez, barrualderantz egin du Vincentek eta bere eserlekuko lehioan bermatu du burua. Parez pare segitu dio kanpotik Frankek, urratz geroz eta luzeagotan, harik eta bukaeran korrika txikian hasi behar izan duen arte. Deiadarka, alarauka eta besoekin keinu anpatuak eginez. Kanpotik entzuten etzaion arren, ordurako handia da trenak sortzen duen karranka. Vincent ere, oihuka ari da barrutik eta kas-kas jotzen du kristalean agur eginez, galduko haut. Geltokiaren gangak hotsak ozenagotzen ditu eta agurra dunbots bihurtzen. Galduko haut hainbeste, Nasaren ertzeraino ailegatu da kasik, ordurako Vincenten bagoiaren parean segitzeko ez gai izan arren eta are trenaren atzeak ere pasatu badu ere. Aldamenetik igaro zaio emakume bat ordea, ura ere deiadarka, bere kasuan semen erabeari. Elkarri begiratu diote, barrez, nabarmenkerian aldi berean aritzeak sortzen duen konplizitatea lagun. Emakumearen atzetik begiztatu du trenaren buztana geroz eta laburrago, geroz eta txikiago. Harik eta amore eman daiadanik, buelta eman eta geltokiaren atondorantz jo duen artean. Espero baino xamurragoa izan da, despedida. Uste baino alaiagoa. Atsegin konpartituak eman dion gozoak iluna estali dio, baina kanporanzkoa egin duelarik, berriro etorri zaizkio trumilka aurreko beldur, ikara, kezkabide eta larritasunak oro. Ozkirrizko zimiko bat tenkatu zaio barrenean, hankapuntetatik buru ezurreraino edatu zaiona deblauki.
Bueno, eta hirugarren zatia, akaberak, edo beste modu batean esan da, idazketa momentuak, ja, idaztea tokatzen da, ez? Orain arte hitz egin dugu materialez, hitz egin dugu eraikuntzaz, baina gero dator, benetan importantea dela idaztea bera, ez? Eta hor, egia da, lehenik eta behin aitortu behar dudala, Virginia Woolfek esaten zuen, ez? Idazle batek gela bat, norberaren eduki behar duela idazteko, baldintza material minimo horiek, eta nik aitortu behar dut, hemen nik gela bat ez gela bat, baino gehiago izan dudala, eta horrek abantaila handiak ematen dituela horrelako liburu bat idazteko, ez? Lehen aipatu duan ikerketa lan hori guztia egiteko, besteak beste, bueno, New Yorken bi egonaldi egin ditun, MoMako artxiboa begiratzen batez ere, eta gero Alcalá de Henareseko beste artxibo batean ere informazio asko zegoen, esan zagon han estatu batuarren informazioa zegoen, eta Alcalá de Henaresekoan funtzionario espainiarrena, eta oso interesantea da, diktaduretan ze obsesio dagoen dena biltzeko, ze artxiboa marabila bada alde horretatik, dena dago erregistratua, dena dago idatzia, dena dago registratua esan bezala, ez? Eta beraz, bueno, hor ikusten duzu, tartean New Yorkeko Unibertsitatean aritu nintzen, eta esan zago balintza material enbidigarri batzuetan egon nintzen, eta segurazki hori gabe etzen liburua existituko, edo liburua deslogo etzen horrela izango. Hori esan da, egia da baita ere artxibolanak baditula arriskuak, ez? Nola gutxi irakurtzen nion idazle bati, Iban Zalduari, azken boladan, geroz eta gehiago somatzen zituela, berak novela wikipedikoak ditzen zizkionak, hau da, dituenak, hau da, nolabait Wikipediako edo lau informazio eskuratuta novela bat egitea, ez? Hori arrisku bat izan daiteke, noski, ez? Azaleko geratzeko, baina kontrako ere badago, ez? Kontrako izan daiteke artxibolanak liluratuta idaztea, eta azkenean artxibolana bihurtu daiteke alako uholde moduko bat ezin duzuna dominatu, eta batzutan gertatzen da, sumatzen da, edo behintzat irakurle bezala gertatzen zait, novela batzuetan edo liburu batzuetan ikusten duzula artxibolanak jan egin duela idazlea, ia, ez? Eta gehiegizko horrek ere kalte egin diezaiokela liburuari. Beraz, hor ibili hartzea oreka puntu horretan, ez gutxiegi eta ez gehiegi, ez? Lehen aipatu dut, baita ere materialetaz aritu nahi zenean, ez? Artxiboak berak, dokumentuak bera badula sortzen duela alako lilura moduko bat, ez? Alako aura moduko bat du, lilura originala ikusten duzunean, eskutitz original bat, ez? Pentsatzen duzunean, hau idazle horrek edo ikutu zuen, idatzi zuen bere eskuz, ez? Eta hor badago lilura moduko bat arriskutsua ere izan daitekena idazterakoan, ez? Baina kontua da, dokumentazio lan egiten duzunean, dokumentazio lan hori dokumentua zerbait hila dela. Ez dauka mugimendurik, ez dauka bizirik. Eta literaturak egin dezakeena, eta nire iruditzen zait hori dela egin behar duena, da nolabait dokumentuak mugimenduan jarri, edo bizia eman, ez? Zinean bezala, zinean badituzu fragmentoak nolabait, ez? Eta gero hori mugimenduan hasten da bata bestearen ondotik, ez? Jartzen denean. Hemen nolako liburuetan ere nik uste literaturak eta fikzioak hori lortzen duela, ez? Dokumentuari bizia ematea, hori lort dezakeela. Eta horrela saiatu nintzen lan egiten, ez? Lehen aipatu dut, fikzioa nun iristen da, historia iristen ez den, dokumentazio lana iristen ez den lekuan hasten da fikzioa, eta segurazki hasten da gauza interesgarriena. Beste adibide bat emateko, novelako bukaera aldean agertzen da Diane di Prima poeta, ez? Franco Jara baino 10 urte gazteagoa zen poeta gazte bat, orduan, Leroy James edo Amiri Barakarekin orduan harremana zuena, eta Floating Beer izeneko aldizkari poetiko bat publikatzen zuena, eta bueno, nik banekien elkar ezagutu zutela eta harremana izan zutela, baina nik ez nakien askoz gehiago bereien inguruan, ez? Eta horren eszena batean agertzen da, hemen eskubian St. Mark's Placeen bizi zen orduan Franco Jara, eta horonik irudikatu nuen Diane di Prima Franco Jararekin izan zuen enkontru bat aukeratzeko Franco Jararen ze poema sartuko zituzten aldizkarian. Ni banekien aldizkari horretan Jararen poema batzuk sartu zirela, baina ez nekien gehiago, ez? Eta hortik aurrerakoa da literaturak eta fikzioak ematen dizuna, eta nerik behintzat idazle bezala gehien interesatzen zaidana. Bide batez hor dituzue
New Yorken egon nintzela, egonaldi horretan, pixkat fetitxista moduan, edo joan nintzen Ojararen etxe bizitzetara, batzuk oraindikan existitzen dira, Eskubiko adibidez, bere horretan jarraitzen du, berrituta, baina etxe hori da, ez? Samar Place kalean bizi izan zenean, Joerekin, bietan bizi zen Joerekin, eta azkerrean beste kale batean, University Placeen, hor ikusten duzue plaka bat ere badagoela, esaten duena hor bizi izan zela Franco Jara, eta Samar Place hori, bada New Yorkeko kale mitiko horietako bat, ez? Punkaren estandan, 80etan ere, hor gauza asko gertatu ziren, Ramones eta bestelakoak hor ibili ziren, Andy Warhol lehenago ere hortik ibili zen, kale oso ezaguna da, eta hor bizi izan zen Ojara, eta hor irudikatu nuen novelan baita ere, ezta? Eta esan bezala, hori rekreazio moduko bat egiten duzu, ez? Zu badakazu markoa eta hori rekreatu egiten duzu. Hori nola egiten duzu? Nik esango nuke egiten dudala, badakizue antzezleek esaten dute, badago metodo ezagun bat, Stanislavski metodoa, ez? Esaten duena antzeslea nolabait, antzesleak gorpuztu behar duela pertsonaia, ez? Ez dela bakarrik ordezkatu edo representatu behar duela pertsonaia, baizik eta pertsonaiaren barnean sartu behar duela. Egin behar duelako ariketa psikologiko introspektibo emozional bat kokatzeko pertsonaia horren barruan. Ni iruditzen zait, olako zerbait egiten saiatzen naizela idazten dudanean. Irudikatzea, ni pertsonaia horietako bat izango banitz bezala, eta zer ikusiko nukeen, zer sentituko nukeen, eta bar, eta bar. Eta horren, batez ere, zentzumenen bidez edo saiatzen naiz eraikitzen eszena horiek edo, ez? Horregatik, entzuten dena, usaintzen dena, ikusten dena, hori da gehien interesatzen zaidana, ez da ezein beste markoa bera, ez? Gaur egun nahiko modan da, entzungo duzue, gorputzarekin idazten dela, ez? Eta ez naiz etorriko ni orain hori ukatzera, bai, gorputzarekin idazten da, baina nik galdetuko nuke ze gorputzatalekin idazten den, ez? Burmuinarekin edo zentzumenekin edo ze? Beste atal batzuk ez aipatzearren. Nik burmuinarekin baino gehiago interesatzen zait zentzumenekin idaztea, ez? Eta iruditzen gaur egun literaturan asko idazten dela burmuinarekin ere bai, ideiekin, ideiak esplikatu nahi izatearekin, horrek zerikusia du baita ere, ez bakarrik literaturan, iruditzen zait zineman ere hori gertatzen dela, askotan zerikusia du nola dagoen sistema antolatua, ez? Demagun beka batzuk lortzeko edo finantziazioa zineman lortzeko zure proiektua azaldu egin behar duzu. Azaldu egin behar duzu ideiekin eta hitz logikoekin. Baina denok dakigu artea ezin dela mugatu horretara, artea beste zerbait da. Segurazki hortik aurrera datorrena da artea. Baina ezinbestez behartzen zaitu nolabait sistema berak askotan horrela esplikatu behar izatera, justifikatu behar izatera, ideiekin eta esan bezala burmuinarekin zentzu logiko batean zer den egingo duzuna, ez? Eta askotan asmoa izaten da gainera, eta gero beste goza da zer egiten duzun, ez? Baina nahi justu lan egiten badezu lehen esan dudan bezala, ez? Hau da, zu kokatzea leku batean, niretzat oso importante dira pertsonaiak eta espazioak. Zuk kokatzen baduzu zure burua espazio eta pertsonaia batean, hortik aterako dena ezin duzu aurreikusi. Osea, hor jartzen zaren momentura arte, ez dakizu oso ondo zer den aterako dena, ez? Eta hori da niri, bintzat hori dutzen zait eman dezakela literaturak, arteak eta fikzioak. Horregatik iruditzen zait, ez? Eta hori, segurazki duela urte batzuk hau nire burua esaten ikusiko banu, ez litzaiake bat ere gustatuko, baina bai iruditzen zait idazketak baduela zerbait transzendentaletik bezala, ez? Zerbait momentu ia sakratu moduko badela idaztea, eta oso baldintza jakinetan idatzi behar dela literatura, ez? Nik adibidez, idazten dudanean, unibertsitateko lanean artikulu akademikoak, edo prensarako idazten dudanean, idatzi dezaket handik eta hemendik etorritako ideia batzuetatik, ordu erdian zirriborro bat, eta gero hortik bi egunetara berreskuratu, baina literatura idazten dudanean ezin dut horrela idatzi. Hain justu lehen esan dudanagatik, egin behar duelako esfortzu bat, esfortzu introspektibo bat, nahi balin baduzue, eta horretarako oso baldintza jakin batzuetan idatzi behar da, ez? Eta horretarako ezinbestekoak izan dira kasu hontan ere bai egonaldiak, ez? Hau, estatu batuetan egonaldi bat egiteko aukera izan nuen, eta hor dituzue bi argazki, eta egoera idiliko honetan nola ez idatzi, ez? Hor oreinak ikusten idatzi bitartean, eta bar, baina aukera ematen dizute buru belarri hortan egoteko, ez? Eta idazkera mota hau bilatzen baldin baduzu,
uste dut hori ezinbestekoa dela, ez? Eta horregatik itzultzen naiz hasieran esan dudanera, baldintza materialetara horrela idazteko ezinbestez behar dituzu momentu horiek, ez? Virginia Woolfek esaten zuen hain justu kontrakoa, ez? Jane Austenek eta idazten zituzela novelak, ze modu distraituan beti jendea inguruan eta sukalde lanetan eta ibiltzen zirenez, novela idatzi zezakela modu distraitu batean poesia ez bezala, ez? Neri pixkat alderantziz gertatzen zait, ez? Neri dutzen zait poesia idaztea balitz bezala novela idazten duenean. Horregatik oso importantea da baita ere giroa, musika, ez? Franco Jarak, Rasmaninov asko entzuten zuen, bera ere piano jolea zen, eta Jarak esaten zuen tarteka beretzat idazten zuenean berak sentitzen zuela pianoa jotzen aliko baliz bezala, ez? Eta lehen esan dudan momentu transcendental edo hoiek edo sakratu hoiek horrela sentitzen ditu batzuetan, ez? Hau da, piano pieza bat jotzen aliko bazina bezala idaztearena. Eta giro horrek lagunduta edo uste dut idazten saiatzen naizela. New York City, 1960ko irailaren 29. East 9th Streeteko 451 garrena. Gaueko 10:20. Apartamentura sartu aurretik, oraindik eraikineko eskaileran dela, musika entzun du Jouk. Bozgorailuak ekin betean eta satiren pieza bat ezagutu du. Atea ireki duenean itsaso kolpe bat balitz bezala iritsi zaizkio uinak eta inkontzienteki gorputza atzerantz tolestu du pixka bat. Jaka kendu eta sarrerako kakoetako batean ezarri du, aurrez zintzilik zegoen beste jaka baten gainean. Poliki joan da Franken gelarantz. Erdi irekia du atea eta zigarrokea usaindu du tartetik irteten. Ez dio du heldulekuaren aldamenean, halako moldez non satiren burrumbaren erdian, ia berak ere ez baititu entzun kolpekatzeak. Aurrera bultzatu du pixka bat, Frankek ikusiko duen esperantzaz eta hala bere presentziaren jabe egingo delakoan. Atearen bandak ateratzen duen soinu kirrinkaria ere ez da entzuteko gai izan. Osorik sartu du gorputza Franken gelan. Hormaren kontra duen mahaitxuan idaz makina ikusi du, hainbat folio inguruan eta zenbait liburu bata bestearen gainean. Parez pare, zintzilik, Jean Dubuffeten marrazkia. Jean Dubuffet. Badakizu, 20. mendea zeinen zoragarria izan daitekeen. Ohe gainean dakusa Frank, etzan da. Izarapean sartu gabe, buruz bera. Mesanotxean, zigarro paketea. Frank deitu dio, baina ezagun du, ezinezkoa izango zaiola bere ahotsa musikaren gainetik nabarmentzea. Zalantza egindu gehiago hurbildu eta haren gorputza astinduz bere ailegatzea zohartarazi beharko liokeen, baina ez du asaldatu nahi. Musikaren pausa bat aprobetxatu du azkenik, berriz ere deitzeko. Frank astiro ikusi du mugitzen haren soin enborra, eta aurpegia ikusi bezain pronto konturatu da berriz ere ilunaldi hoietako batean murgildua dela. Azala puztuta, betazpiak markaturik, begiak motz, zimurra, izur. Urruma txiki bat atera zaio. Dena okei, Frank? Joe, zuzara? Ahots erlatxez esan dio. Ohertzera gerturatu zaio Joe. Eztarria garbitu du. Ez alda ederra, Joe. Musikaren kadentzia atseginari egin dio referentzia.
Burua zerritmoa segitzen hasi da, baina berehala etsi du eta berriro bermatu du lastairan Jouren begiradatik apartatuz. Etzaio ez ezaguna Franken aldarte hori. Ikusiak dizkio lehenago ere bere plazako izaera bizi eta alegeraren gibeleko joaldi ilunak. Baina bada denbora tarte luze bat, Vincent ezagutu zuenetik gutxienez kalkulatu du, hala ikusi ez duela. Badaki errukia behar den bezala disimulatzen, eta badaki halakoetan hitzak ez direla sendabide. Alferrik hau edo bestea esaten ibiltzea, hitzek ondoratu ez dutena, nekez tentetuko du mintzoak. Nokturnoen azkenekoari ekin dio zatik, eta Joe ertzean eseri da, Franken gorputza ez zapaltzeko tentuz. Bizkarra laztandu dio lehenik, pixka bat gehiago mugitu du gorputza harengana gero, bere soinarekin ere babesa emaneko balio bezala. Ene laguna, esan dio. Eta orain bai, musika gora bera, hain dagertu ezen Jouk esandakoa ederki entzun duen Frankek. Onespen keinu bat egin du begiak itxita dituela. Besoak Franken bizkarrean zabal dituela egonda tarte batez, harik eta jarreraren ezerosotasuna gorputza tentetzera eraman duen arte. Altxatu denean, hortxe begiztatu ditu bere gorputzak utzi dituen tolesak ohearen tapakiaren gainean, eta horrek adoretu izan balu bezala, tapakiaren ertzetik tira egindu pixka bat ura irekitzeko. Franken gorputza mugitu du gero, ohe gaineko akaren azpitik pasatzeko, eta hori egin duelarik Franken gainetik ezarri ditu amultsu, lepondoraino luzatzen dizkiola. Azken fereka leuna egin dio bizkarraldean igurtziz, eta atseden hartu Frank, esango balio bezala, muin eman dio buruan. Nokturnoa bukatzen ari. Besoa luzatu eta mesanotxeko lanpararen etengailuari eman dio argia itzaltzeko. Disko jogailuko orratzak beltxarga kanta egin duen une berean. Eta bukatzeko eskerrak eman nahi dizkiet denei Antonio Lozano saxoan, Juan Fran Comas kontrabasuan eta Maialen Berazategi fragmentoak irakurtzen. Hor duzue Franco Jararen Coca-Cola bat zurekin hartzea
poemako zatitxo bat, eta bitartean hemen parean New Yorkeko lauetako argiepelean elkarrekin noratzean goaz, eta horixe opa dizuezuei ere noratzean jarraitzea maite duzuen horrekin. Eskerrik asko denoi. Eta uste dut norbaiten zer galdetu nahiko balu, 10 minutu edo baditugula, 10 minutu, norbait ez galdetu nahiko balu, eta bestela reala ikustea joan gaitezke ez dago problemarik. Baina ez dakit norbait ez galdetu nahi duen, bazpare. Bai, uste mikroa dagoela hortik. Ez, gauza txorrada bada baino. Atera dituzun argazkiak artxiboetan eta zehatu dituzunak? Argazki horiek han egiten utzi dizute? Bai, normalean artxiboetan gaur egun bi aukera egoten dira. Egia esan hori asko erraztu da azken bolan. Batzutan artxiboetan aukeratu ditzakezu juntzera ditezke apuntatzen ze dokumentu interesatzen zaizkizun eta beraiek eskaneatzeko. Eta beste leku askotan zuk ata dezakezu permiso eskatuta baita ere registroa eramaten duzu, baina mugikorrarekin. Gertatzea, ni ere txapuzeroa naizelako, baina ez dira kalidadez ateratzen horrela. Askotan nik erabiltzen dut argazkia ikusteko eta gero eskatzen dut ondo eskaneatua beraiei. Batzutan ordaindu egin behar izaten da eskaneatzea ere baita ere, baina gaur egun askotan online ere eskatu dezakezu. Gertatzea jakin behar duzula zer dagoen. Eta esateatako sekulako zorte izan nuen, Franco Jararen eskutitz pila bat daude mekanografiatuak eta eskaneatuak Estatu Batuetako unibertsitate batean, ze bere editoreak, bere obra konpletoak argitaratzeko erabili zituen. Eta hori eskuragai dago, eta ni ezin izan nintzen ara joan, baina bereekin kontaktuan jarri nintzen eta bidali zizkidaten bere eskutitz guztiak. Eta orduan dena dago ondo eskaneatua eta bereik kasu hortan gaina debalde, izan zen sekulako. Orduan gaur egun alde horretatik ere erraztu da artxibolana. Bueno, ez balin badago beste galderarik, berriz ere mila esker eta mila esker nire, crack hauei eta beste bat arte.